txorieneko pintxe lagun guztioi. Kaixo ze moduz. Oso, ondo hemendik parkamen eskatu lagun mexikar guztiei, sarrera honegatik. Baina, bueno, atzo aurreatu genizuen, gaur Mexiko aldean hasiko genuela gure saioa, eta, bueno, bango saltza tipikoenetako batekin, gatorkizue, saltza prestatu ekarri dut. Hemen dago, mole poblano saltza, eta nik behin, zornotzan ematen nuen ikastaroa sukaldaritzakoa, eta han zegoen Maite, guraso mexikarra zeuskala, eta han jaiotakoa eta ero hona etorria, eta bazeukan molearen errezeta originala. Uste duzela, 26 osagai. 26 osagai ezberdin gero salduko izuen nola egiten zen, baina esan zian gero, egin dezakeu, baina egin saltzen dute. Bale, oso ondo. Gu beti hemen bultzatzen zaitu dugu, aldala, zuek egitera dana, baina, bueno, gaurkoan, errezeta azkar bat ingo du oiazkoa mole poblano saltzarekin eta mexikar erako arrozarekin, eta hau arreratuta ekarri zuegu. Baina nahi izan ezkero, bueno, badaude errezeta pila bat zarean, liburuetan ere badauzkazue, eta nik gutxi gora bera gainetik azalduko izuen nola egiten den errezeta, baina gaur esan dakoa. Egin da ekarri dut, eta kolore hau berezia, ez diomoten ez ardo beltzak, ez ezer. Hau, txokolateak eta dauzkan piperminak ematen diote. Hau, aurratu genduen, eta gero, izan genduen, Japonia aldera egan ingo genuela, eta bertatik... Entxalada, luzokerra eta wakame alga, gero ospinolio interesgarri bat, arroz ospinak eta soja saltzakin, eta protagonista bezala, olagarroa. Beraz, orale, konnichiwa, bota errezeta. Hala. Bertzotan hasi zaigu, eta nik ere, nire bertxua bota beharko dut. Lapiko bat urez bete, bertan martorri osto batzuk eta kipula sartu, eta oiazko izterrak 45 minutuz bertan egosi. Hor lortutako saldarekin mole saltza lapiko batean jarri eta 10 minutuz irakiten izango du. Oiazko izterrak egosita daudenean, mole saltzarekin busti eta 160 gradutara ordu erdiz laberatu. Oiazko egin bitartean, arroza ingo du. Horretako tipuleta eta martorria birrindu ingo ditugu, lapiko batean olio txorrota jarriko dugu, eta arroza minutu batez erregozi. Jarraian, tipuleta eta martorri nasketa bota, 2 minutuz erregozi eta oiazko saldarekin busti. Arrozari 5 minutu falta zaizkionean, harto gozoa gehitu, ondo nahasik, eta ero zerbitzatu gure oiazkoa sesamo hasi batzuk gainetik dituela eta arroz pixka batekin. Beraz, hemen daukat, atzo hemen kanpoan ibili zan oiazkoaren 3 iztar dauzkat, 3 iztarrekoa zan, berezia zan, oiazkoa atzo etzun genuena hemen. Zema, papa? Paparrak, ez da egin, iztarra bakarrik ikusitu korrika hortik zelaian zebiltza korrika. Hauek, barrura eta esandakoa egozi ingo du, eta hemen lortzen dugun salda izango da gero, saltza honi, pixka luzatzeko ere biliko duna, eta arroza egiteko. Hainbat erzeta ikusitu bertakoak, eta hemen batzuk botatzen diote kipula, porrua, piperminen bat ere ikusi du botatzen diotela, holako espezie ezberdinak, eta bestazutan bakarrik egosi egiten dute eta zerrez gehiago. Nik gero martorria bai erabiliko dut, ze martorria Mexiko aldean oso interesgarria dan zerbait da, eta hemen utziko dut, esan dakoa, irakiten hasten den momentutik 45 minutu. Bien bitartean, mole saltza. Hartu, eta hemen pixkat irakiten utziko du gorputza hartu arte. Honek ematen da bolan txurruak sartzeko txokolate bat dela, baina, igual... Daztatu, mesedez. Bai, badakit, usainekin be, badakit. Ahoratzen dugunean, igerriko badala mina, pipermina euskalako, badauka ikutu bingotza, azkenean txokolate dauka, baina txokolate beltza. Bai. Eta espezia, ugari. Hori da, Mexikoko sukaldaritzako ikurra, ez? Eta, bebai, aberastasunan islada. Eta naiz eta ikurra izan, holan bere gastronomiakoa, egia da bakarrik momentu berezixetan jaten dela. Ez da, eguneroko gauza da, ezkenian, hau itxen, naiz eta zigorrek esan, erosi iten dela, normalian, etxean itxen bada, bere denbora bebai, eramaten dago. Kontatuko nola iten den, Patricia? Kontau. Lehen gotain txerrik antza erabiltzen dute. Eta garantzitsu da dan zerbait da txerrik antza iteko. Espeziak, dara maskai, kanela, hiltzea, gero piper beltzak eta 3 pipermin ezberdin ditu. Zabala, pipermin zabala, gero pipermin mestizo era deitzen diotena, eta gero pikante ematen dion bat. Nahi du hor zure aukeran usten dite.
Horrek lehengo danak txigortu egin behar dira, eta gero motraioan sartu eta ondo eotu. Horri ere botatzen diote eotzeko, zelan da, sesamoa, guk sesamo erabiliko dugula, eta botatzen diote gero, frijitu egiten dute sartai batean, gantzetan, fruitu lehorrak, normalean almendrak izaten direla, ogia, eta gero, patriren oso gustokoa dan, nasketan eramaten ditu. Maspasak, aranpasak, banana arra frijitu egiten dutela, horiek danak frijitu egiten dituzte pixka, gantzetan frijitu, tomate bat eramaten du, eta ze gehiago, eta ero, kakaoa. Hau dana, lehengo ehotzen ditute espezia, gero, hau, sartzen dute, olako irabia gailu batean ero, ondo birrintzen dute, eta normalean atatzen da, hau ja saltzen dute prestatu, baina hau baino nahiko lodiagoa dana. Eta ero, bai gomendatzen dute beraiek beti, hau zerekin arintzea, hemen lortutako salda batekin. Eta, zuk esan duzu, hau askotan ez da jateko, lehengo tein potentzia asko dauka, kaloriak ere dauzka pila bat, zerbait, kakao ezea behar botatzen zizkion, nigo gatzen ez... Zaholako bomba bat, lagun batek niri ekarra ustan... Hori askoa zaporik izango duen zerbait. Bueno. Bai, honena, molearena. Hori da, molearena. Bai. Niri lagun batek ekarra ustan Mexikotik olan opari bezala, horako karratutxo batzuk, bakitzu saldarako eta erabiltzen dien horrek karratutxuek eta hori molearekin. Disolbatzeko hori likidotan eta... Bai, likido gutxitan zen, da holan krematxua gertzen zen. Eta, alternatiba bezala bai, ez da utxarto, baina egia da, originalena da, bakoitzak ikia. Eta mole ontxe, desberdinak bai badauz, baina originala eta onena da Mexikoko estatu konkretu batekoa. Zau ez da molea, da mole poblanoa. Orduan, nundik datore edo, ze estatu da hori mole hau asmatu zanean? Pobla estatua. Bakitzu, estatu, Mexiko herrialde osuak, ezagutzen dela bebai, Mexikoko estatu batuak bezala, eta 31 estatu dauzela. Eta horietako bat da Pobla, eta bertan eitzen da molea. Zegatik, omen zan jauntxo batzuko lan pasiatzen zuzela, edo aristokraziako lan, jende garrantzitsua, herritxi pasia usala, eta joan ziela Santa Rosa komentuko, monjei, jana bixa eskatzera. Eskian ez da egin. Bixitan bai, baina, eta esan zabien, zehose nahi zabiela potentia. Horan, ona. Eta orduan, zauenan, Andrea izeneko moja bat, eta berak, prestatu zitzen, piperminekin, fruitu lehorrekin, espezia desberdinekin, saltza bat. Eta, urakin zauena da, motraiu edo, olako antzeko batekin, ondo zapaldu, ondo birrindu da ondo xehetu. Eta horregatik, erderazko moler, izango zen, aditzetik mole dator. Azar zuten izena errezeta honena. Hori da. Baina, ni hori biliznaz gastroinspektore bezala, holan, historiko errezeta desberdinak eta, ikertzen. Eta, omen dau, aztekek, iken zabien bebai, olako ore bat, aragisakin eta zerbitzatzeko, bebai, nahiko antzeakoa esana, eta horri molli deitzen zatzien. Mollitik, moli, mole, zein zan lehenengo, arrautza ero joa. Ez dakigu. Zu, oin galera, oin serio, zein zan izan zan lehenengo. Arrautza ero joa. Arrautza izateko oioa beharra. Eta oioa nun baitetik atera da. Horan, azten bagara teoriak hain Big Bang eta bebai atarako da. Ni guztu lehenko oioa izan zara. Bai, beste zerbaitetik etorriko zan. Holako... Nik nire amamak esaten dauena. Bale, basut. Hare beti arrazoi daukate. Bueno, hemen ikusten duzu, pixat lurruntzen daukagu, gure mole saltza. Eta usai benetan berezia daukala kakaoa nabaritzen da. Eta gero, ez dizut esango da, mina holan hartuta. Bai, pikatzen du, Pikatzen du, bai. Saltzen dituzte, behiratu dut, eta badaude saltza, hemen bagizu holan, saltza pikanteak eta saltzen dituztenean, holako termometro antzeko bat izaten dute aldamenian batzuk, eta segun ze gradu daukaten pikantean. Honekin ere saltzen dituzte leunetik potenteago gara. Hau bakarra zegoen, eta ez dut esango fuertena artean dagoela, baina bere nortasuna badauka, bai, noski. Martorria xetu dut, eta hau izango da, gero, erabiliko dugun arroza egiteko. Oso, zigor, datorren urteko maiatzerako, baukatzu planik? Maiatzean,
Auskalo, nungo de maiatzean. Principios? Bueno, principios, ez? Principios agenda libre aukiko zu? Neiko libre no, bai, bota. Bueno, beti itxen die, ez dakitolan, baskaixak, ez? Laneko baskarixak eta olako gauzak, harreman aukitzeko taldekideekin. Bai. Nik datorren urterako proposatzen dut bidai bat. Bale, nik ere bai. Bueno, nora da, a ver. Abatxizketara, esaten mazu, legunean egon ginela. Bueno, bai, baita, ordaintzen badiute. Nora? Igual guk ordain jubiko, segurrin da. Nik ez zuten bidaia, Mexikora da. Maiatzean festivala da. Bai? Eta datorren maiatzean izango da 10. edizioa. Ez, Eurovision maiatzean da, beraz, kointziditzen badau, ez dakit nik zein aukeratukoten. Baina, itxen da Mole Poblanoaren festivala. Bai, jaialdi badauka, Jaialdi badauka, eta bertan, imaginatzot, postu desberdinak eta izango diela, mole desberdinak dastatzeko, orako sukaldaritza ikastaruak eta gero itxen da bie metako sukaldari tradizionalek eta jatetxek menua, holan osagai desberdinek. Eta originalak, errezeta originala berez, arrozakin eta oiasuakin da, baina egia da mole bat, dala saltza bat, edo zen gauzakin aldozuna erabili. Ni zen edo esaten, ni, no seke celebration entzutea baino, naia dut, hori a celebration pasasan aspaldi. Europe's Living a Celebration ja ondala urte batzuk izan zan. Bueno, hori entzutea baino naia dut mole jatera jutea. Edo igual ranchera batzuk edo mariachi batzuk, ez? Hori ere, eta gero eta gehiago, lehen, egia da, ikusten nituen, eta hori zan, gure lehen guzu zaharren eta eubako sartzen ari garen seinale, zele gure gurasoak eta entzuten genitu gaina, denak sekizkiten, esaten zo, el rey, baina, ze, ostra. Bueno, horrela, bagin guri hasi zaizkido, ranchera gustatzen. Ranchera gero utziko ditugu gerorako, ez? Engotzu kantatzea, Ez, mesedez. Lehen bertxotan da ibili bizinela eta baina ez, horretik ez, ni zuen ogi beharrez, ero izildu inez. Bueno, nik hemen aurreratzen abil gauza, gero beharko ditu danak. Hemen ingo duana da, bueno, gero arrozain bar duanez, martorria setu dut, gero hemen tipuleta 4 zatitan moztuko dut, eta martorriarekin batera, irabia gailuan olio pixka batekin birrindu ingo dut, eta gero izango da, arrozari zaporea eta oinarri emango dion, osaietako bat, ez? Orduan, hemen aurratzen hau irakiten, hau egozten, esan dagoa, berda hor minutu barritugu, orden hauek, utzi holan pixkat, honek gorputza hartu behar du, ze gero azkenean, ez da ikusi duzuen inoiz, jandu zuen hau, baina izan behar da olako, geruza loditxo bat lakatuta moduan ero horrek atartzen dizkituenak holan bustana labean pixka saltza jun botatzen sartu eta holan eusten honi oiasko lakatuan antzeko zerbait, holako zerbait behar dugu, Orduan nikoin, bueno, hau moztu eta esan dakoa, hemen jarriko dut eta birrindengo dut martorri, bi eskukara txikirek. Ondo, da gero arroza ingo zu. Eta gero arroza ingo dut. Bai, ze egia da, Mexikon, hidrato kontutan, egia da, jate itxustela harto tortillak eta gari tortillak eta asko jate itxustela, baina hidrato nagusienetako bat, egunien zierbe bai, arroza izeten da, ez? Arroza jatorriz ez da Mexikokua, baina, kolonizazioaren ondorioz... Bai, eraman izituzten, arroza eraman. Eurak jaso inzabien eta egia da dela oinarrizko jaki bat olan arroza, eurentzako. Baina, arroza oso ondo ematen da Mexikon. Oso ondo ematen da oso ondo hasten da. Baina, hainbeste jaten dago, eta hori Mexiko haundixa dela. Nun bertako importazioa golan ez dau herrialde osorako ematen. Kanpotik garri behar dut, ez? Kanpotik garri dago. Betxu, inkesta baten aurgitxut, 2023an, Mexikoko arrozan ekoizpen nazionala izan zala 252.000 tonakoa. Nio! 252.000 tona. Baina eurak zenba kontsumitu? Bota. 3 baino gehiago. 850.000 tona arroz. Urte baten. Baina hori izan, Ego Ameriketan, orokorrean ez, Patrizu, gaina izan zara languerri alde, han arroz asko jaten da. Han arroza jaten da, gainera, ni Kostarrikan akordatzen azolan geixe bat, gozaltzeko, bazkaltzeko eta afaltzeko. Gozaltzeko bai, arroza, holako, babaruntz bez batzukin eta tomate apurtxo batekin, bazkaltzeko bardin da afaltzeko bardin. Beraz, baina Mexikon nik enauen esango hainbestez, azkenean, hartua eta garixabe bai,
bueno, badukien ez, eta olako tortitak eta olako gauzak, nik pentsatzen nuen, arrozak ez dagoela, hainbeste presentzia izango, baina antza? Badauka. Badauka. Bueno, ikusti duzu, hau, ibili beharren kipula eta txikitzen da poliki, hartu, jartzen duzu hemen, bestela perresia nahi izan ezkero, martorri ez duzula izango, perresiarekin berdina egin alduzu. Eta nik hemen, hoi asko salda pixka badauka, hau hemen beste eskinaten utziko dut, ez du gehiago murrizte behar, eta ingo duguna arroz bat ingo du, arroz berezi hori ingo du, eta horrez, esan dakoa, ingo duana olio txorrota txiki batekin arroza lehenengo pixkat erregozi, gero botako dio tipula eta martorria, eta gero salda honekin busti ingo dut. Eta hori izango da, gure, nik esango da, arroz pilafan antzera dauka, nik arroz pilafiteko beti egiten duana baratxuria perrexila, arroz txuria eta saldarekin. Hemen kutu ezberdina martorriak emango dio, eta horre badakizue martorria mundua banatuta dago. Gustatzen zaietenak, eta ikusi ere ezin dutenak, eta gugor martorri erabiliko du, eta horrek emango dio ezberdintasuna. Perrexiarekin esan dago, nahi bauzue perrexia, eta gero, arroz honi harto botako dio. Zerbait oso mexikarra dana, eta, kolorea emateaz gain, ora sartzen dugunean arroz hau, martorrien saborea izango du, baina holako arroz aloe batzuk hartzen ditugunean, gozo ikutua ere emango dio, ez? Hori esan da, egurra emango diotoni, eta, hasiko naiz, arroza hemen pixkat gorritzen. Oso ondo. Esate dut, datorren urteko maiatzean igual joango garera jaialdi hortara. Moli poblanoarena. Aurkeztuko errezta bat, arroza eramango dau, ez? Bertakoa, alba da. Baina nengozko proba bat zigor. Eta proba hori gainditu egin bidugu, eta nik uste txorinen proba egin bidugula. Yo sé bien que estoy afuera, pero el día que me muera... Nik hori ez dakit. Ez dakizu? Baina, lehena bestu dozu? Hori ez, baina hori ez nidaki bakarri, nik naz, ez dakizu, daude batzu... Pero sigo siendo el rey... Bai, hori da, baina nina ez hori bakarri dakiena. Dauz batzu bakarrik abestiaren, azken... Ziko... Eiten du, kantatzen duela, baina azkenengo hitza bakarri dakienetakoa, horrek ez dakizu. Horrez dakizu. Ez da berdin, eta ezer ez da berdin... Horlakoa naiz. Nik entzu dut kantatzen beraz, nik uste dut disimulatzen ari zabiz. Ez benetan, letra ez dakit, esan aldizu, danak esaten duen, yo soy el rey. Hori bakarrik. Zuka, eskenengo esaldixa. Nik uste dut igual aldogula euskaldun du, eta Jose Luaren anaien Marina, edo kantau, ez? Hori bai, Marina, bihotzez maite zaitu. Baita ere. Zurekin eskondu nahi dut, ero bihotzez maite zaitut, berdin. Venga. Egan zan oso, ez? Hor, saldia seketzuen olako Mexiko, olako, ez da, rekorra zenba segundu, minutu bat, zenba zeukan astu. Beste proba nahi dozo itxia, edo? Ez. Gauza da, Euskal Herrian egisa da, musika mexikarra badaukaula holan maiteko eta gogoko, gurasuek entzuten zabien honek rantxerak eta, bere garaian, egia da, asko entzuten zala, eta gaur egun bebai, badauzela, holan, Nafarroan, badauz los topillotes txirriauz. Nik horrek jaten eman diet. Puro relajo. Bebai, gainera, plaza eta betetze itxusten, horrek. Eta, egia da, oholtzen saioan bebai, mariatxiak noiz benka gonbidatzea itxustela, eta oso audientzion ematen du. Hori da, arrakasta aukitzen da biela, berez, egia da Euskal Herrian, beti auki dagoela, maite hori. Bai, gustatzen. Eta zuk lehen, aipatutako Mexiko metroan, Saldiasek izan proba bat, nun Mexiko Luzienaian nork botatzen zaben. Bai. Bale, hortan, proba desberdinak egon ziren. Hori, izan hartu zian egon baten, ez? Julen Telleriak indatzen egertu. Antxon Telleri izan zen. Antxonekin da, gaina izute konometratuan azpian jarritata. Hori. Eta? Berez, Julen iraola eganeko ordiziarrak, parte hartu zen, 17 segundotako Mexiko bat botaz. Antxon Telleriak, 20 segundukoa. Eta Saldiasek, igual ez dakit teknikoki oso ona izen zan Mexiko hori, baina 35 segundokoa bota zaben. 35 segundo, beste baina 15 segundu gehiago. Bada, beste Julen hori baino, bikoitza. Orduan, proba bat. Ni frogatan hasi baina galeperra Maria zen esaten da moduan,
ikusi oso bota diot kipula eta martorria eta usaia hemen batorkiu, 200 gramo dauzka, botako dio gutxoa 3 aldiz, zabala danez, lurrunketa gehiago daukagu, ez da bardina lapiko honetan, ero honetan, hemen lurrunketa gehiago daukanez, arrozan doblea baino gehiago botako, 3 aldiz botako dio. Orduan, 125, botako iskiot, 5 burduntzalegik adala. Bueno, orduan zein da erronka? Erronka da, Mexiko esan biharrian, txoriene, ia, zigor kronometraukot, atarakot, mubia hemen aldamenian daukan, prestatuta, ondo, kronometrua, ia, zein botatzen dozun txorienerik luziena. Baina nun luzatu behar dut, txorie, ero txori, ero non. Ian, bai. Txoriene, venga. Bai. 5, 4, 3. Txorie! Bueno, Zeba? ia emezortzi, 17,54. Patri, esan 45? Berrogeita bost segundu joa, guk sentidu dugu 45 segundu ziela, ze luzein jaku, baina ez. A ber, eta moztu dut, esan behar nizuen, bota dio dela sala eta gatza gehitu behar niolago, horregatik. A ber, hau deika neukalako, baina beste... Egia da, zuk ahalmen aukiko zuen, ze korrika itxeko eta dorrek birikixak, aukitxu zuelan, ez? Bai, teoriak hori dio, baina gero ere, bueno, ez dakit, hau solotza pixkat badaukat, eta ikusten nuen tana parrezkari zira da bestaldean, eta horre pixkat moztu egin nau. Aitzakiak. Bai, beti erabili behar dira, beti dau. Zuk ez dakizu, a ber, zu, hasi zinen, iasko denboraldian korrika egiten pixkat, eta hori. Bai. Korrikalari, kirolari guztio daukagu liburu bat, aitzaki liburua deitzen dela. Bai. Hau dau, beti dau, aitzakirema zerbaitetarako. Bueno, lasterketa hau entrenamendu moduan erabili duz. Eta emakumia izaten bazara, eta hori, hilekoa baldin baukatzu, jazta, aitzaki perfektua. Hilekoa daukat, hilekoa etorri bijat, eske ontsa hilekoa pasado eta kantzatan, hau. Eta horre balio du, lanea... Hilekoakin, hilebateko 30 eguna dauzkazu aitzaki. Ez, benetan, bueno, dena mandu, onartzen dut dena mandu dala, ez da, gorritu nahi zen, baina egia da, dena mandu dala. Bai. Arnasa falta zitzaidan. Eta hori falta zaiona, bueno, ezerrez, arroza egiten daukat, oiazkua, gero bakizuen benko txorieneko magiarekin hemen izango dut, eta gero izango da, gure saltza honekin busti, eta hau laberatu, esan dakoa nahi dugulako, olako geruza itxaskor bat gero gure gerri bueltan itxatziko dana, olako zerbait lodia nahi dugu, eta ezerrez, ointxe gatuz, segundutxo batzuk zuentzako. Egia esan, hemen, zuk esan dara, txurroa guztitzeko gogoen baten daue. Bueno, egozita gure iztarrak, hemen txe dauzkagu egozita, eta gure mole saltza dagoeneko, ikusten da, loitu zaigula. Oingo duguna da, gure iztarrak horrela busti, jasua izatuta piztuta daukadala, eta labea 160, 180 gradu bitartean behar dugu. Oin hartu, eta jungo da, boixea. Beste ordu erditxo bat, eta 10 minuturo ero hartuko du saltza pixka bat, eta gainetik botako diogu, eta hori txigortzen jungo da gaineko saltza hori. Ondo. Baitu, itxura goxua. Lehen zigor zuk, ez dakitentxe estarriko mina daukatzun edo, lehen botatako kantuagatik. Ondo nago. Igual zeo zebi ezinun. Ez, mesedez. Igual zeo zebi ezinun, estarrixa harintzeko edo, estixa, sendabelarren bat, olako zeuze. Hau, molea janda gero agian. Eski baukau osagai bat oso nadala horretarako. Ze gisa da, bagitzu, errefluxua daukatzunia edo bihotzerria holan, tripako aziotasunak gora itzen dauela, eta horrek eragiten dauela, estarri da, eta, estulara, loitxiara, da horako gauza pila baten dako. Eta, esaten dabie oso nadala martorria. Eta pikantean dako. Osea, ez, badauka, ez, eta mexikarrek, ze zentzu daukat gauzak. Zentzu dauka, ze. Zerk eragiten daue bai aziotasun pila bat? Pikanteak. Pikanteak. Eta ze dauke mexikarrek plater danetan? Pikantea. Eta ze dauke bai martorri pila bat. Baina hori da, a ber, zeratik botatzen zaio falafela tein zendun hemen, egin humusa eta
kuminoa zetako botatzen zabe. Puskerrak arintzeko. Aizeak eta ematen dizkigulako horrek, ez? Orduan, lasai, aizeak ematen dizkigu, sekentzen dizkigu aizeak kuminoak. Ba, listo. Ba, honekin berdina, martorria. Martorria, hemen pikantea jaten dugu, martorria, zeiten digu, pikante hori, hor dauden azido horiek, jetxi, eta ordan, martorria beltzen. Eta martorria oso nadala, bakarrik ostuek daukie, vitamina eta mineral pila bat, eta asixa dio oso aberatzak olio esentzialetan. Orduan, esaten da, Egipton eta erabiltzen zabiera faraoiek medikuntza bezala, eta naiz eta gaur egun sukaldaritzan ezagutzen dugun, bere arrakasta eta bere fama, berez medikuntzan da oso erabilia. Baina nik uste dut, Patri, gaur egun jarten ditugun belarru zaintzu eta espezie danak hasiera izan dutela, medikuntzan, guri ondo egiten zigutelako. Zerbait hartzen genuen hori, eta horrekin, konturatzen ginen, mino horiek entzen zizkiutela, eta ikasi genuen, belar horrek hori sendatzen zigula. Eta gainera, sapore goxua ematen zion. Orduan, gaina errezeta batzuekin oso ondo juten zala. Orduan, horrela geratu den, zerbait da. Horre kosinatzeko eta perfektu. Ekusi duzue, ja, 5 minutero bakarri falta zei, ja hemen ura, hori, esate dute ez, Valentziarrek eta burbuia gero eta lodiauak eta direnean eta gero eta gutxio, ia inda dago. Orduan, gu behar duguna da, harto honek zaporek egizten mongo, gero bai, jaten dugunean, ahola sartzen dugunean, baina beste, eta egozita dago, hau honek, ez dauk ezer, orduan inda dagoenez, ez du behar kosinatzea, eta hemen utziko dugu, gure beste 5 minutu egiten. Moleak behar ditu, oiaskoak lehabean behar ditu, beste ordu erditxo bat eta esan dako, 10 minutu hartu, botako dugu pixkat, eta gero izango da, indagonean arroza, tapa jarriko dugu, utziko dugu pausatzen, bilartean hori ingo zegu, eta indagonean botako dugu hemen martorria utzi duguna, beste koiaraka gutxi gara era, martorria desiente izango du, ondo naziko dugu, nahi izan eskero gurin pixka botal dugu, eta holako risotto antzeko zerbait krematxua egin dezakegu, eta gero, molea zerbitzatuko sesamo hasi hauekin. Azkenian, sesamo eramaten du moleak, eta aina polita eratzen da zerbaiten ilunean holan sesamo botata. Apaintzako? Hori da. Platerean jartzeko garaia da. Oiaskoa ja prest daukagu, hemen margotu olio pixkatekin, holako katillu bat, eta guztu zuen, nola, gurine botagabea bere neko krematxu dago, oin, martorri hemen botal genioke eta nazi, baina ez, gainetik gero botako diot, eta, azkenean da... Martorrin saporia lata be, naiz eta gainetik ez bota aukiko dago, Arritzekoa da. Berdi da. Bai, baina usain du. Arrozan, hartuan usaina dator. Ia. Usain gozoa, pila bat. Hemente, gure azteka garaiko piramidea. Karo. Eskia dara pentsauta, Dara pentsauta. Eta, hemen dokat, koiara nola ibili naizen, saltza gainetik botatzen, eta ez zaigu erre. Horrela da. Artista gara, sukaldariako lantxak, hanka altzauta. Hemen daukazue. Gaina, erabiliko, goiara berdin hau, erabili duena saltza gainetik botatzeko. Zuek ikuste duzu holan pil-pil zean da bien, horrek zezen nahi dau, Patriziak hau zapaia berri zerreko dagoela, ez da? Bai, horretik disimulatzen dago, eta hemen pixkat olan, asmoa da 10 minutura hau indiot. Hartu, atara du labetik, eta pixkat saltza bota, eta hau lan, bustana saltzan egiten baduzu, eta berdina egiten badiozue, hori izango zen, bustana 2.0, karra horako txalma zail batzuk ero. Eta erreko zara, bai, bero dagoelako, eta baita, pikante dagoelako. Zegia da, daztatu dugu, eta gure mole saltza hau, benetan, bixi dagoela. Oin, botako du, hemen, martorri pixka bat, eta esan dakoa. Sesamoa, gainetik horrela, zer, itxura, polita, eta ederrematen dion, gure oiaskoari mole poblano saltzarekin eta mexikarrerako arrozarekin. Andale. Andale. Hauria jan hostien igual, ez? Bai, gero korrele, ura eratera, guen. Nahi duan tokitik azde dilla, bera. Hemen dibertan. Nik, hau da, atzekaldea iztarrana nire gehien gustatzen zain atala. Iztarra bai,
baina atzekalde hori. Esan minotzun, pikantia ez dutotela hartzen, baina gero dator. Ez? Oin, esango izut. Bukera dator. Bitxu, gauza bat, zuk ez dakit ezagutzen dozun. Bakit ezagela, ez da ensalada y arroza ez dira zubuten. Ez, hartoa. Harto salean, niretako hartoa da, mahatza bezala jate ditut jan bidanean, baina... Ondo, disimulatu lan esan. Hartoaren ikutua ikusgarria. Ikusgarria, baina benetan, niretako goxuena, oiaskua. Bai. Protagonista, saltza originala, politxa, eta gainera, eskula daukatzuna, olako, osagai exotiko eta saltza itxusten den da horreitan, eta, ez? Bai, gaur egun algak eta izaten ditugun modura eskura, eta horrekin, olako japoniar jatorriko ensalada on bat egitekoa. Baitxo, ingotzu bat. Tako sunomono. Olagarro ulertu dut, baina bestea zer zen? Bestea luzokerra. Vale. Bueno, baina da, izenekin, izen originalak ekarri ditu dela azte honetan, ez? Bai. Lehiago gortatzen zara bindala 2 eguneko fideoak zela ziren? Txar. Zerbait txar zeukatu. Txar kuei tiu. Barekienik nun maitetik zigoan la ondo txar, hori geratu zait ni, iltzatuta. Jatorrizko iztegi izan da, eta japoneraz da olagarro entxalada luzokerrakin. Dana txikitu, alga batzuk, ospinolio lan interesgarri bat, eta listo, kontakotzu zelan? Bota. Holaxe. Luzokerra zuritxu, xafla finetan moztu eta irestontzi baten jarri ura askatzeko. Olagarro egosi xabe bai xaflatan ebaki, ospinolio bat ingo oliba olio txorrotada bat, arroz ospina, soja saltza, panela, sesamo olixua eta gatz pitxin batekin, eta gero guakamearekin, olagarroarekin da luzokerrarekin nahaziko eta sesamo hasiekin apaindu. Listo. Dana goxua, ze ni luzokerra da olagarro entzala gustatzen gat. Egia da holan, apurtxo bat desberdina dana da, guakame entxalada edo guakame algak holan saltza ituzte ja egositxa datu zela. Bestela deshidratatua bai saltza ituzte, horrek uretan hidratatu eta bardin erabili. Eta espajatzu holan alga kontuak eta gustatzen, egia da ikutu japonearra ematotzala sesamoak eta ospinolioak. Letxuga bizkat azpian jarri eta gero beste ospinolio hori gainera. Eta listo, orduan, luzokerra. Hori, zuritxu, hasixak endu da ingo. Guk gaur, gure kasuan hemen luzokerra hau frantses barietatea erabiliko du, baina berez, ez dakite oin ikusi dituzue dendetan da supermerkatutan badaude holan luze batzuk, luzoker luze batzuk horre dira. Luzoker holandarrak. Holandarra eta japoniarra bai. Eta hoiek erabiltzen omen dituzte, eta hau ensalada hau bera, bakarrik, baina gaina takoak enduta, hau da, olagarroak enduta, hau sunomo entsalada, da esan japoniar gastronomiko tipikoena. Eta gero, tako gehitzen badigu, hau da, olagarroa, izango nuke, olagarro eta luzoker ensalada. Baina ara, japoniara juten basaete, ensalada hau oso ohikoa da, eta, esan daukoa, luzokerra daukazuena, aukeratu etxen daukazuena, eta hemen, Patrik gaur olagarroa egosita ekarri dut, azkanean gero izango da berarekin zerbitzatzea, baina, kombinazio, ona, ez? Guk hemen ere ensaladak eta batzen ditugu lan barazkiak eta gero itxaski batekin, asko, egaluziarekin. Eta zeratik ez, oiasko egosiarekin, oiasko sobratzuekin, protein ere sartzen du, eta hemen beraiek hori iten dute. Berezitasuna algak. Eta gaur egun, nik uste dut algak garai batean, niko zerbait arraro azala, baina sushiarekin ezagutu genituen, gehien bat. Sushiakin ja sartu di, Nor alga, hau da, nori alga, hau gehien bat, hau biltzen duena. Gogorra izan da. Nori, alga, oso, ez? Euskaldun alga, alegia. Hori da. Nori alga ezagutzen du, gero zemat aldiz hemen erabili du, agarra, ez? Agarra, loditzeko, ero gelatinosoa dan alga hori, eta ero wakamea ere entzun da izango zu, ez? Kontua da, alga guzti hauek normalean deshidratatu duta saltzen dituztela, lehorrean eta hidratatu egin behar direla. Eta hori behin baino horietan aipatu izan dugu hemen. Algak erabili behar dituzunean, punta txiki bat erabili. Ze hori gero hidratatzen danean, nik aurrela ikasi nuen, lehenengo aldia botatzen guk hemen gorka gerino geneukan,
Eta makrobiotikaren munduan ere algak asko erabiltzen dituzte, ez? Eta, bueno, berak esaten zuen, ni babarrunei eta, berak hitz egiten, botatzen die, beti gainera ikutu bat berezi ematen diote, eta osasuntsuak, oso osasuntxua dira, hor jodoa ematen digute, eta mineral pila bat. Eta ni botanion, holako algapusketa bat, hartuta, lapiko ireki gero, zer zanura, dana algak ziren. Urazat, algak gehi babarrunak. Babarrunen, janin zituzten babarrunan. Nik uste janin zituela, eta ez da joven ez babarrunik ez ezer. Esan nuen, la ostra, hori zaieskiakin da dolkiakin ez da geratzen, haie txikitu jendi, Eta nahi izaten du gehiago, kontrako algakan pila bat, eta esan nuen, letxe. Eta horrik, gero gorkak erakutzi zion, ez, pertsonako atzazal lodiaren punta bat hori da pertsonako bota behar digun alga, ez da gutxi eta esan dako, hidratatzen danean, pila lortzen du. Eta hori, esan dakoa, hori bai, tiroidesak eta baldin bauzkagu, algakin da kontuz, jodo pila bat daukate, bai. Orduan, guk emendiko lan botatzen ditugu omendioa, baina hala ere hitz egin beti espezialista batekin, osuen medikoarekin, eta galdetu. Ez badukazu inungo arazorik, neurrian dena bezala, osasuntxua dira, zeren hori, mineral pila dauzkate, eta gutxi erabili behar da. Ez dala hartu, bota beldur, ez, pixka bota, eta gero ez diola ematen olako jente, kriston itxaso sabore ematen dio. Ez. Ke ba? Puntu bat, baina ez da inbesterako. Ez da inbesterako, eta esan dakua, apurtxo bat, gero, asko azten dielako, eta apurtxo bat bai, ikusteko, zuen gustoko daukotzuen edo, ez? Gero aukeri daukotzuen gehixau sartzeko, baina, momentuz, gutxinaka. Hemen, irestontzi baten sartu dut, urik ez da kenduko, azkenean, egia da, ura kendu dotzagulako, ura, osagarrontzira bota dut, baina asixetan dagoelako. Hala eta be, lehortzeko hor joango da, eta bitxartian, joango gara, olagarro egosixa, Oso, no? Holan, salpikoi bat izango bazan bezala, zati, xaflatan, zati lodixauak. Oso, no? Alga kontuak izan ditugu txorienen, gorka gerinuk batez ere, gero Silvana Uegunekin bere sartzen genituen, gure adituak zirenak, eta algartean, algartean sarean sartzen mazate, saltzen dituzte, izan ziren, mainarikoak dira, mainari itxasotik nahiko urruti dago, baina, alganak ekoizten dituzte pila bat, gero pateak eta algan pateak, eta ekarri zizkiuten hemen, dastatu genituen, da benetan oso goxuak, eta esan dakoa, belardendetan nahi baduzue, hor aurkituko dituzue, hemen itxasoko letxuga, ijikia, eta horrelako alga izen berezia daukatenak, baina, pixkanaka nik animatzen zaituzte zuen egunerokotasunean sartu aldituzuela, errezeta pila bat daude, esan dakoa, liburuak eta bauzkago, sukaldaitza japoniarrekoak, eta bestela sarean bilatzen baduzue, animatu eta eskuragarri badaudela, hori bai, neurriekin kontu zibile. Eta itxasoko zapore pila bat daukien, nik entzun dut, veganoek eta arrain alternatiba bezala, jaten, ez arraina bezala, baina proteinak eta ez dizkuta arrain ematen dizkiunak, baina zapore... Hori da, igual, arroz txuri batei, arroz saldatxue, arrain arroz saldatxua bihurtzeko edo, alga batzukin egosi da, horrek emototzera, eurek, altzeko, itxaso zaporia, ez? Oson. Nik kirol bat, Japonian gauden hortan, Japonia aipatuta ze kirol etortzen zaizkizu burura, Biteli. Karatea? Bale, bai, bortik badoa, bai. Sumoa? Sumoa. Ni bagitzu nintzela, enintzen joan, Denis joan zan, baina gero ni jatera joan nintzen, zebera joan zan olako entrenamendu bat ikustera, gimnasio batera olan goizien goiz, eta gero, eurak itxena bela, ez dakizen bat baskari, egunien, eta gu joan ginen olako gozari batera eurekin, ez duz imaginatzen, saben? Bai, nik egun zitot erreportaia, horren ingurukoa. Bueno, eta gaur egun junan zera sumo burruka bat ikustera, baina 1873 urte arte emakumeak debekatuta zauzkaten. Gaur egun, oraindik, emakumeak ezin dute sumoa praktikatu Japonian. Oso kirol matxista da, eta Japoniatik kanpora, bai, badaude emakumeak sumo egiten dutenak, baina Japonian, horre hon ziren, 17 eta 19. mende artean, emakumeak egiten zuten sumoa, baina esan ikuskizun erotiko bezala. Bai, esan egiten zuten antzerki bat parodia, baina gehien bat gizonei behira eta eskirol moduan. Orduan, horra, saiatu ziren, 2008an, Olimpiar Jokoetan, sumoa sartzen, baina, karo, esaten, baina, emakumeak egon behar dira. Eta esan zuten, ez. Orduan, ez da kirol olimpiko izango. Egia da, emakumerik
etzauela, karatean zeo zer ikusten da. Baina arte martzialetan denetan daude, emakumezkoak, eta bueno... Sumoan ikustiko duzuenak gizon batzuk, gainera, bizi direla, uste, erregen moduan direla, eurak dauki olako doioak deitzen dienak, eta han bizi die. Eta han bizi die, eta bizi die gainera, esklusiboki, jatera, entrenatzera, eta, sumora. Gu joan ginen abuztuan, eta abuztuan, ez zauen eskuragarri holan sumoa ikustera, ze hori da, hilabete baten badau, da beste hilabete baten deskantxa baiten dago. Hilabete baten bai, batez, da holan funtzionatzen da, orduan gu ez ginen heldu. Zer eiza botatzen hemen? Oliba olioa. Botatzen oliba olioa, soja saltza, arroz ospina, gero sesamo olio apurtxo bat, sesapore asko hartzen dau, eta hemen txaukat panela azukrea. Orduan, honekin egin got? Gazi, holako ospin olio, gazi gozo bat, ez? Hori da, gatza bebai, naiz eta soja saltza eruen gatza apurtxo bat, altzatzeko, eta hola gabiz, hemen txe ikusi. Hemen txe sartu dotzat guakamea, gero, urasko, betu tantakatxon bat. Gatza bota bat zenion hemen, Patri, horrek atarako zion, eta hor zukatzen baduzu gero trapu batekin, utzizazu ordu erdi, ura desente botatzen du, Ze azkenean, eguneko handi batean luzokerra ura da. Eta, holaxe, bantxaladatxo bat, japoniar erara, oso simplia dana. Sasoi honetan ondo sartzen direla, edo zein entzala da. Berez botako zau. Pinolioa. Eta, listo, ontsi pasako estazu igual platertxo bat edo. Bai. Txikitsua izamiko da. Hau izango zan gehiago guarnizio bezala igual, Bueno, olagarra. Nik egin duten tamainoan. Bai, ero pintxo moduan, olako mokaduko zerbait moduan, jartzeko ere. Ondo gusten du nik. Goxo, eta lehen zigorak esan daben bezala, letxuga putxo batekin edo, hola. Egia da, ez diela gure pintxuak bezala, baina Japonian badaukiela gutxi jateko itura. Edo tamainu txikitan jateko itura. Orduan hau, atarako sotzuen, holako gopor txikitxo bat honekin, gero beste bat arrozakin, gero beste bat ez dakizekin, da lan pila bat gauza. Egia da, Japoniara juten mazate, bai, sumoko borrokalariak erra da, ez du guzurrik esango, baina kalean olan jende gizen gutxi ikusten dara. Neko badaude, baina orokorren neko finak. Bueno ba, hemen txaukau, tako sunomono. Hau da, olagarro, eta luzoker entzala da. Eman. Ia. Laxartuko. Zer. Bai, nik ere, euneko egun zurekin, biteli, bai. Eskasean ikusi dut olagarroa bakarri jaten, baina ontsi ikusi dut dana hartu duzula. Harrapatu nazun. Harrapatu dut, bai. Bai, esken niri luzokerrak... Oso goizua dago, Goizua, originala, eta... Erraza prestatzen, garrantzitsua. Erraza prestatzen ikusi duzu, dana moztu, nahasi, eta barrura. Berez, nik uste dut martxa honekin jarraituko dugula, errezta goxuak eta finak eta eiteko errazak itxen, bixar, txorien den. Bihar, hostiala. Bihar, hostiala da, barikua. Amantalak etxera. Amantalak garritzea. Hale. Hori ziak zango. Garde, agur.